Aurrera, ongi etorriak guztiak prensaurreko honetara. Hoy presentamos el ciclo de órgano del Flitz, que se celebrará entre el 7 y el 27 de julio en Orio, Zumaia, Getaria y Deva. Estos serán los escenarios de la 9ª edición del ciclo internacional de órgano del Flitz. Además de una programación excelente, como nos contará Santi, mantiene un carácter solidario, responsable socialmente, con conciertos benéficos a favor de AFAGI y de la Asociación contra el Cáncer. Para dar cuenta de todo ello, me acompañan como representantes de AFAGI Begoña Rodríguez, ongi etorria eta eskerrik asko egoteagatik, Marisa Arriola, de la Asociación contra el Cáncer, ongi etorria zu ere bai, Santi Banda, director artístico del ciclo, muchas gracias también por tu empeño cada año de ir superándonos y mejorar el ciclo aportando pues una oferta excelente. Aritz Alberdi, alcalde de Getaria, alcalde de uno de los municipios que hace el esfuerzo y el empeño todos los años de poder acoger el ciclo. Nos acompañan también representantes de los demás ayuntamientos, a quienes agradezco también su compromiso. Y también nos acompaña o nos acompañaba Amaya Larrayoz, soprano, que participará en uno de los conciertos del ciclo. Y yo, pues sin más dilación, pues le voy a dar la palabra en primer lugar a Santi, nos cuente o no, o Aritz, su cartzen de su Aritz, bai, tori tokatzen. Bederatzigarren urtea edo ziklu amentzat egiten dela, eta honen aldeko apostua eskerrik asko. Xantiri ere bai, nik usten dut ezinbesteko burutako bat dela, guzti hau kalidadez egiteko eta urte etorri horreotegatikan. Eta pare bat hitz aipatu nahiko nituzke, batetikan adierazi plazer bat dela hau gure herrietan egitea, bederatzigarren aldiz gainea, eta goi mailako musikeroz osatzen den ziklo bat izanik, pues plazer bat dela, eta gainera aukera kultural hau gure sentitzen ditugun gune paregabeetan egiten dela, no? Elizetan egiten da, eta Elizabe gainera jakinik gure ondarearen parte direla, eta beste ondare baten jiran egiten dela, eta dira organoak. Gainea jaialdi honek elkartasunari keinu bat egiten dio, eta hori pozgarria bezain ezinbestekoa da. Eta azkenik adierazi baitaren ere poza, jaialdi honek ere badulako kutsu sozialago bat ere, eskubideekin ere lotura egingo nukeena, eta edizio honetan bereziki emakumeen presentziari keinu bat egiten dio, eta baita immigrazioaren kontuari ere. Goixe, nik esatekoak nazkanak. Eskerrik asko, Marisa. Egun on denori. Barkatu. Desde Contra el Cáncer en Guipúzcoa, siempre decimos, ¿no?, que nos parece muy notable el esfuerzo que en este caso Santiago y las instituciones hacéis por unir dos mundos que parecen tan alejados como es el mundo en el caso de la enfermedad, del cáncer, y el mundo de la música, del arte, y bueno, por unirlos, porque creo que a todos, a los pacientes, a los familiares, a los ciudadanos en general, pues nos viene muy bien, ¿no?, y nos reconforta. Y sobre todo, bueno, que daros las gracias a todos por la ayuda que nos prestáis, por vuestro apoyo a la asociación, y sobre todo porque directamente va aplicado todos los recursos que incluso en los conciertos se recaudan, van, en el caso de las asociaciones, van aplicados a pacientes, a familiares de pacientes, a investigación científica, que en el caso por lo menos de nuestro y en Guipúzcoa es muy notable, y no va a haber salida al cáncer y a las enfermedades
si no hay investigación. Entonces, bueno, pues también hablar de que esto es importante también por eso, ¿no? Y nada, y sobre todo de corazón daros las gracias a todos, eskerrik asko. Bueno, Begoña animatuko da. Dakatela idatzi hori. Bueno, berdin du. Bai. Hasiko nahi. Bai, bueno, afagi aldetik eskerrak eman besterik ez dakagu. 9 urte izan dira. 9 urte izan dira zikloa betan, eta eskerrak beroenak eman nahi dizkiogu Txantiri eta antolatzen duten nahi. Baitaren noski instituzioai, udaletxeak, baita herritar egiten den instituzioai, eta batez ere, pues hori, eskertu, zeren olako ekitaldiak dira oso importanteak. Alde batetik jasotzen den dirua beti etortzen dela oso ondo, baina batez ere bizibilizazio aldetik. Kriston beharra dago olako gaitzak eta olako egoerak bizibilizatzeko markatu. Eta, bueno, eskerrak eman denei, bihotzez. Eskerrik asko, Santi, hitzen dizuk eta zutuzuk. Bueno, egitaragoari buruz, hitz batzuk esango ditut, eta, bueno, saiatuko naiz laburra izaten. Aurten ere, bueno, saiatzen naiz beti bezala programa polita ederra, eta nolabait erakargarria egiten, eta aurten ere lortzen dugun. Lehenengo kontzertua izango da Orion, eta, bueno, 3 aitzindari omentzen ditu, alde batetik Isabel Prota eta Carmena, madrildarrak, errekonozimendua jaso zuen bizirik zegoela, haren obrak operaren eta zarzuelaren eraginak islatzen ditu, eta kontzertu honetarako berreskuratu dira. Beste bat, Elfrida Anderen sinfonia bat, Suedian gradutatoko lehen emakume organista izan zen eta intzaindari katedral batean postu titular bat izan zuen. Ekitaldia amaitzeko klabearen berpizkundean egindako ekarpenagatik nabarmendu zen Marguerite Rosen Championen nocturno post-impresionistak izango dira. Kontzertu honetan azpimarratzen du emakumeak egon daitezkela eta funtsezkoak direla kultur programazioetan. Bigarrengo kontzertua Zumaian izango da, bikote bat ere, txeloa eta organoa. Lehen aldiz izan da. Zumaian, Oblivion organo eta biolontxerako programa bat da, Euskadin bizi diren 2 argentinak dira musikariak, Juan Ignacio M. Euskadiko orkestaren lehen txeloa, eta Matias Agreras organista, Donostian bizidena eta bilbide profesional bikaina duena. Oblivion, hanstura ingelesez, konpositore argentinar batek konposatutako pieza bakarra izango da, hain zuzen Astor Piazzolarena, tango sinfonikoaren erreferente nagusiarena. Hala ere titulo hori musika hutsetik haratagoa doa, eta 2 musikariek bizi izan duten migrazioaren ahansturari, beste lurralde batera aldatzeari egin nahi dio erreferentzia. Organoari ere referentzia egin nahi dio, gizarteko esparru askotan ahaztu izaten ari den tresna gisa. Horretarako, Zumaiako saiorako transkribatutako piezen multzoak Bibalditik, Piazzolaraino errepertorioa eskainiko du. Hurrengo kontzertua izango da Getarian, bitxia ere, Mauro eta Victor Azkonaren Basterretxeren maiorazkoa da Euskal filmografian osorik gordetzen den zinemaren garai mututuko fikziozko film luze bakarra. 1928an estreinatu zen, aspaldi. Ana Belén García organista eta pianista eta Thierry Bizkagi kantari, perkusionista eta konpositoreak jarriko diote musika filmari.
improvisazioekin eta guri diren eta Aita Donostiaren neurrik euskal konpositoren musikariekin, baita Thierryren beraren pieza propioak ere entzun ahal izango dugu. Eta bukatzeko azkeneko kontzertua Debakoa. Musika alemaniarra, Amaia eta biok egingo duguna. Termino kronologiko eta estilistikoan, iazko edizioan Deban egin zen kontzertuaren jarripena da, gogoratu lehen urtean egin zela lehenengo atala eta izango da bigarrengo atala. Kontzertu hartan, Bach izan zen, bazen helmuga, abia puntu izango da oraingoan. Organorako tokata fuga, entzutze zuaren eta egile beraren beste aria bat ere izango da jarraian. Programa osatzen duten beste pieza batzuk izango dira Schubert, Liszt eta Wagner konpositoren lanak. Amaiera bikaina emateko Richard Straussen Ariadne auf Naxos operaren Es gibt ein Reich aria ederra entzun ahal izango dugu. Erabateko bokal eta instrumental erakustaldia izango da, zentzu guztietan oso anitza den errepertorio baterako. Proposamen hau berria da jaialdian eta ziurrenik kontzertu formatu hau jarraituko dugula beste urte batzuetan. Ezin dugu ahaztu ere, Flix jaialdia, ongintzako kontzertuak izango ditugula eta hau minbiziaren aldekoa izango da. Eta besterik? Oso ondo, galderarik dago?